Kaixo, Arantxa naiz eta Karitas Gipuzkoako susperketa sailean egiten dut lan. Zuengan hurbildu naiz, astero material bat helaraziko dizugola esateko. Material horren edukia, gogoetan bat, musika edo bideoak izango dira. Zer helburuarekin? Gu zainduz albondagona zaintzea. Pentsatzen dugu gure izate eta jarduna indartu behar ditugula. Materiala prestatzeko unean, asteburuko kanpainaren leloa hartu dugu kontuan. Komunitatea bide lagun, keinu bakoitzak du zeresana. Gonbite batzuk egin nahi dizkizuet, ikara partekatu, isiltasuna landu, gure esku dagoen guztia arduraz bizi. Eta horrez gain, umoreari leku egin. Eskerrik asko eta zaindu.